Ez dut irakurriko, hor da kasu benutu ordenazioen abizkat eta gainetik. Ordenazioen inguruan, komentatzen egin duen inditxugula 6 eskaera eta 6 horietatik alkateekin eta ongasuneko presidentiekin dako bileran onartu ziduten 4. Eta beste bixak ez da ez ditzuela onartzen, baizik eta diru laguntza bezala, edo subvenzio moduan onartuta dauz diputaziotik kobratzea. Orduan inbiarrian udaletxetik zuzenki bideratzea hori, mantendu itxen dugu diputaziotik kobratzea. Orduan, hartutako 4 eskaera horrek dira IBI impuestuan, bonifikazioan, familia numerosa, familia numerosa, hori egin. Gero, 50ko bonifikazioa IBI impuestuan bebai, bizigune programari heltzen diazen etxebizitza utza dituen Javieri. Beste 50 bat bebai IBIan energia renovable edo alternatiba berrizia jartzen dituen etxieri. Eta gero, eskatzen genduan nasa, igotzia IPC-a baino gehiago, IAE padroian apuntauta dauzen enpresari, hau da, 2 milioiko euroko baino benefizio gehiago dakabenak urte bukaeran. Horre laura dira, IPC-tik gora igotzia impuestua IAE padroian apuntauta dauzen enpresari. Horre laura? IAE, impuesto a actividades económicas. Orduan ez da? 2 milioi euro baina gizoko... 2 milioi euro baina gizoko benefizioa dauzken enpresaria haiek. Bai. Bale, esan duzu lehen, familias numerosas, hori, deskontua ere, uneko 50%. En familias numerosas lagatzen du, hasiera baten inbiar da, oin con la ley de protección de datos, ez dakigu garran zenbat familia numerosa dozen. Orduan ere ez dakigu zenbateko kostu egiko luken udaletxerako, horre deskontu bat ipintzia markauta fijo baina, edo 50 edo 80 edo dana. Orduan hor geldiu ginen, udaletxetik impulsoko zala padroi bat itxera, eta gero hori lusatu inbiarko da goi bartarreri, konfirma inbiarko da, benetan familia numerosa diazen guztia, egisa diazela, iaztatu datuak nolan diazela, eta hortik aurrera inbalantzea jakitzeko zenbat postoko zen subvenzio hori martxan hartzea. Da orduan konkretako zen, aber zenbateko diru laguntzen. Eta beste, IBI, bai. Eta gero, eguneko berretamar, pero bizigune para los propietarios de las viviendas que estén adscritas al programa de vivienda vacía para viviendas que instalen sistemas de aprovechamiento térmico particular bentsat, ez da? Nire etxean bakaz... Eta zenbat izio da, enpresegi? Zenbat? Zen nolako egoera onartu da, IAEN? Usten dut posta, baina ezin dizute ziur esan, porque partida guztiak naiz da roskatu dian, eske hor duda basagoan, ez dakigu 3,4 egoan generalian bezala, edo bosta uste duzartu da dela, baina eske dudak, ez du argitzen oso ondo borradoriak. Orduan gaude itxoiten plenoko aktiari jakitzeko exactamente zen badan. Ez du argitzen exactamente. Baina onartu zagoen, ez da? Bai, hone laurak dauz onartuta, bai guk eukitako reunizuan, eta bai gero plenuan alkatia hitzea, antzun da, pixkate, normatiba hauen gain inbiardan lanari helduta, baina bai onartuta dauz. Porque horre ibiko asuntuan ere, geldiu ginen alkatiakin, horren normatiba zehaz bat inbiar dela, adibidez, jartzen da plaka solarrak, zenbat, hasieratik subentzio dazten danetik ematen zenbat denporarako. Hori izango zen, etxe zaharretan, ez? Zegoen berrizetan... Berrizetan, legiak esaten hau jartzen. Baina gero zure etxean, bestela aparte.
Jarri nahi bauzu. Hor ibi kasuan inbiardia normatiba da, zuzenduta zenbat denbora da, zenbat aldiz pertsona berdinari 2 aldiz eman leikedan edo ez, edo bakarri lehenguan, edo normatiba sortu behar da, eta gauzitxo egiten normatiba horrek familia numerosan padroi hori ere itxera eta dana, eta horrengo plenuetan da asmoa aprobatzea. Esaten duzuela lehenengo aldiz azkeniko lau urtietan onartzen dizuela sozio berritzen, ezta? Bai, aurreko legislaturan Javi Arnal zagoanean inzian proposamen batzuk eta gero plenos kanpo heldu zian gauza horietaz hitz egiteko itxura batez onartu inzian, baina hoen diokan ez dira aplikau. Situazioa errepika hoitzen da zentzu horretan pixka da, baina usten dugu hontan beste seriotasunez eman digutela onarpen hori. Adibidez aurreko legislaturan eskakizuna izan hirugarren munduari utzako mazazpia presupuestoko diru laguntza luzatzeko eta esan zaren baietz, diokan ez da hain. Pleno eran onartu zen? Ez, plenos kanpo hitz egingo zala eta onartuko zalako esperantza horrekin. Lehenuetan akordi hori hori da lehenengo aldiz. Hori hain behar esartu da, baina. Bai, indiok ez da kaben antzuna. Hori zentzu horretan nahiko pozik gauzela, onartuen dizkigutelako. Eta, honek, eskakizun honek da hozela pizka sartuta gu dakagun ideia horretan ordenantzak bihurtzeko pizkat laguntza sozialian ez bakarri rekaudazio modu baten, ez? Eta gure asmoa izango dela hurrengo urtietan ere bai presupuestuetan eta bai ordenantzetan sartzea pizkat zentzu berdia, ekologikoa eta laguntza sozialana. Eta, hau izan dela lehenengo pauso bat. Sin más, misterio. Oso gehiago nahi gozu esartzia, egilek edu kritika sobre la subida de basuras, edo hori, baina, zelan beste asuntua da pixkatu igual importantiagoa. Hau pixka da, zelan onartu diguten lehenengo aldiz, pixka da, ilusionita. Satisfakzio. Eta beste bisak zei eskaera. Beste bi eskaerak zian, diru laguntzak ematea, accesibilidade kontuan, etxebizitza konpontzen, etxebizitza osua konpontzen zarenari, da, rampak iritzia, ascensorak, baranda berziak, eta horrelako gauzak, ez? Renovación de fachadas, tejados, ascensores, accesibilidad, zentzu horretan zian. Eta eskatzen duan 180 laguntza, eta, komentau ziguten diputazioetik ematen dela, tramitatzen dela diputazioetik. Bai, martxan, bi hori ere. Bai, horren martxan da, eskaria indegula udaletxetik itxeko zuzenean, baina, zelan martxan dauzen diputazioetik, eskatzen ziguten horrela mantentzia, izin maz. Bestia, parte hartzea. Bai. Baina, hau da, bata. Bizkaria zentzu berdina. Bat da fachadas y tejados, bestia da accesibilidad, ascensores, rampas. Ya, bizkaria comunicantes, digamos, zentzu berdinean dira. Kasu izetan euneko 80? Bai, guk eskatu genduen euneko 75 fachadas y tejado da hori, da euneko 80 accesibilidad. Eta komentau ziguten diputazioetik bizetan 80 ematen dela. Gure asmoa esan pizka diferentziatzia, accesibilidade horri pizka garrantzi gehiago bateko, baina bizetan 80 ematen dela. Osaka hon martxan dagoela esan. Bai. Eta, beste asuntua herritarren partaidetzana. Gue hauteskundietan eta aurreko legislaturetan ere beti entzak izan dugu eta impulsa honak izan dugu herritarren partaidetza udaletxeko arlo guztietan. Bai komisioetan, plenuetan eta parte hartzia, udaletxeko foro guztietan parte hartzeko aukera hori eukitzia. Zu, segi, venga. Torri. Publikoa.
Jarri hortxe, Jarri forma. Sabia nueva. Bai. Sabia nueva, joder. Estorri hona, patxio. Jarri baixano. Esan zehoz. Orduan, bai, parte hartzea nago, gure asmo beti izan da, herritarren parte hartzea udaletxeko foro guztietara luzatzea, eta adierazei genion alkatiari lezioak eta gero, deskundia eta gero, zentzu horretan, ez bat, baizik eta iniziatiba asko aurkeztuko genitxuala, eta batekin hastiarren, pentsarego gisa izango zala, presupuesto partizipatiboekin hastia. Zentzu horretan, usten dugu, presupuestuetan jendearen parte hartzea oso importantia dela udaletxe batentzat, honen gestio asko mejoratzen dalako, eta kalidadia ematen diolako udaletxean. Orduan, juntatu ginen Eusko Jaurlaritzako herritarren partaidetzako areakin, eta bertatik prestatu genuen modelo bat, ergoi barrentzat, espezifikoa. Zelan jarri martxa modelo partizipatibo bat. Hori Jaurlaritzako. Bai. Orduan, modeloa gero bigarren horretik aurrera kasuena da, eta honekin indeguna da gobernu komisioan aurkeztu dio partido politiko guztieri, eta eskatu dieguna da guztia, aportatzea aldaketak, kentzia gustatzen eskakuena. Aurkeztu zuela, ez? Bai, komisioan aurkeztu genuen partido politiko guztieri. Ondo izan aurkeztu dute? Ia den 8. Septiembre, ez bai? Urrian, ez? Iraian. Urrian, bai. Eta, eskatu genuen da hori, atzera bota baino lehena, hori, aldaketak itxia, edo proposatzea, gustatzen jakoena kentzia, eta batez ere kontuan eukitzeko, zelan Eusko Jaurlaritzako departamentu atzeti dagoela, hau borradore bat baino resumen badala, hau gero dagoela askoz ere garatua. Hau simplifikauta dago, pixkat erretzea izateko ulertzeko, baina basikoena hemen dagoela, hau gero asko luzatu hileike da, orduan, eukitzea garbi, Eusko Jaurlaritzatik ere bai, esan zigutela, segimentuan, logistika, asuntuan, eta informazio ematerako orduan, eta eurok ere parte hartzaile moduan egongo zirala, laguntzeko asunto guztietan. ¿Ese departamento tenemos aquí? El Departamento de Participación Ciudadana, dentro del Departamento de Asuntos Sociales y Vivienda. Bere directora da Isabel López de Odestia. Azkenean, pizka resumitzeko, modelo honek esaten dagana da, edo eskintzen dagana da, aukeria herritarrak inbertsioetatik, edo inbertsioetara jartzen den partida hortatik, presupuestuetan, porzentai bat hartu, eta porzentai horrekin, eurok aukeratu zein gozaben. Edo plaza bat berritxu, edo errekia konpondu, edo zein proiektu. Orduan proiektu horretan nengo zan hasierako fase bat, izango zala informazioana, luzatu beharko litzake gobertar guztieri zelan itzen dan, norarte da vinkulantia eta norarte ez, zeinek agintzen dagoen eta zeinek ez, zelan aportau leiken. Gero urrengo fase izango zan zabaltzia propuestan fase hori, izango ziala ja foruak garatu, edo barrixoko, edo herriko zei foro handi bat ingo zan, edo barrixoetan bakoitza bat, hor propuesta egingo zian, eta gero azkena izango zan, azkeneko fasea, fase de cierre, propuesta guztia ea jorratu eta gero, eta aldaketa guztiak ipini eta gero, eta aportazio guztiak ere ipini eta gero, baina erabaki nola jongo zan diru hori, eze proiektora eta proiektua ea itxita jongo zan. Orduan gero dakazu hor taula bat ikusteko zelan urtebeteko lana, zelan garatzen den. Eta azken finean honek itxen dagana gure ustez da herria hobeto. Herria? Hobeto.
Herritarren esku lagatzen bali baduzu presupuestoko zati bat, gure ustez hobetu itzen da. Naiz eta politikoa batzutan oso representatiak izan presupuestua edo dirua herritarren esku lagatzen. Aportazioak itxeko aukeria dokate. Silencio total, sin más. Guk eman genien fetxa bat, izan zan otzaian bukarerako mesedez, eukitzia mai gainean hortaz hitz egiteko zer iso, eta horrengo aurrekontuetan 2009-etan sartzeko hau. Esan ziguten, sin más, bale. Ez du dixauku, esan komentari xoetan. Hemen, esatzen duzun, eskema honetan, beti inbertsioen arloan izango zen. Bai, hasiera baten bai. Herritarren partaidetza luzatu lehik edo zeinen arlora, ez? Baina hasiera baten usten dugu erretzena, martxan jartzeko horrelako partaidetzako urte oso bat, erretzena inbertsioa da. Hartzen dozu diru bat, badakizula zen badan, punto bat, eta horrekin eleik edozuz, proiektu hau eta hau, dirua aiegatzen den arte osa besterik ez. Gero hau luzatu lehik edo zein arlotara. Esperientzia moduan, konformako gineke, onartzen baldin bada eta martxan jartzen baldin bada legislatura honetan. Uste dugu honek gauzak ondo itxikoa diazela. Prozedu honetan, aurretikan alderdi politikoek adostu beharko zenukete, ze portzentaia, inbertsioa arloko eguneko zenbat erabakiko da foru honetan, ez da? Hori da. Hemen jartzen dizue hasieran. Zuek bateko proposamena egin duzu, ez duzu proposago ez? Guke hori lagatzen du pixka debaterako. Gure intentzioa izango zen 150 mana. 150 mana, inbertsioen erpisa, izango zen gure proposamena. Badakigu oso zaila dela, baina usten dugu importantiena ez dela portzentaia, eta prozesua martxan jartzea. Guztu prozesua martxan jartzen baldin bada, eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin, denporak esango digula prozesu egon badala. Eta gero beti da kasu aukeria portzentai hori igotzen juteko. Ez da importantiena zenbat diru jarri, baizik eta prozesua martxan jartzea. Eta prozesua logikamente gero denporakin gainera hobetzea. Bakoitzuk egoiko itxu, eta esperientzia horreixa da. Eta Donostian horrelako esperientziak antzerakuak martxan jarri izan dian, prozesu inbertsio puntualetan gainera plaza bat berritxu zan, ez da izan Mortizia badakatu informazioa. Groseko plaza de Navarra, de España, ez da izango da. Eta behin ez agorratzen zein zart. Eta, zentzu honetan ere, komentatzea beste Eusko Jaurlaritzako area horretan egon ginean komentau zigutela, sortu danetik asunto hau, gerala hirugarren udaletxea, hirugarrena juten gerala informazio eske eta interesatuak asunto honetan. Gipuzkoan edo? Gipuzkoan. Eta hiru horietatikan gerala bakarrak oposizioan gaudela. Eskaini ziguten euroguntzat ere esperientzia berri badala oposizioan dauanak eskatzia horrelako prozesua martxan jartzea, eta espero degula udaletxeak onartzia eta udaletxearen laguntzakin prozesua martxan jartzea. Bestela, beste bide batzuk jorratuko ditugula, prozesu hau espaldin bada, beste antzerako batzuk edo martxan ipintzeko udaletxearen zagitxe. Kontra ez, baina udaletxearen alde egon gabe, udaletxearen laguntzen dira. Gure asmoa da aurrera botatzea dozen prozesu, parte hartzaia, hau espada beste bat, eta udaletxeak espaldin badu, udaletxearen bizkarrera edo dala. Zentu dira beste errebixako kontrakazoz? Bat usten dola sarte dala. Eta bestia, la Bastida. La Bastida dituzuan dago? Ez que ontsen naban pentsatzen. Igual Euskal Herri osoan da, esan beharra dago, Eusko Jaurlaritzako arlo hau berxea dala ere bai. Ez dala, oin dala mordua bala eta inor ez dala horrenatu, eta berxea dala. Sin más. Guk eman genien otzailek arte plazo moduan, pixkat, eta hola komentau genioan,
pixkat, guk ere beti bai aurrekontuetan, ordenantzetan edo zein proiektuetan beti eskatu izan dugu denporia estudioatzeko, aportatzeko eta orduan guk itxen dugu moduan, hori eskaini dio, 5 hilabete, pixkat. Gero, partizipazioa dela eta ez dela. Ara subsidiari buruz, momentu hori da, Ez. baina oin itxeko. Legislatura honetan. Momentuan non jokan ez dakiko ez. Pentsatzen dut ibiliko diala, bestatzen, baina ez digute lusatu borradorerik, nik galdetu nion Alfredo hori, hauteskundiak eta 15 egunera, da esan zian ez dakabela ez. Zetik hasi dut luzera. Lagun bat. Bai. Ez, participazioa eta